herriarentzat kultura transmititzea pauso mugimendu bidez gorputza dantzan jartzea dantza da gure digune babes eta atertzea gure kasuan euskera Itzegin antzaraztea Metan aurreren lortu deu Erronka gainditzea Hogeita orduz orain Herria dantzan jartzea Norbizkiaren oiuak Letezuen eiraudea Horrelaxe lortu dugu Osadarrak manaztea Ikusitakoak ikusika, ondo ere egingo genuen zerbait. Zenbat jende, zenbat dantza, doinu, musika, laguntza, irribarre, malko, begizulo, kafe, joan den bidean.